Bueno, Juanjo, urte terdiren ondoren Tolosankoko lehendakari izateari utzi egingo diozu, kontatu guzu zer moduz joan den urte terdi hau, zer moduzko balantza egiten duzun. Bueno, pozik ez, gure lana ja bukatutzat ematen dugu, lehendakari bezala urte terdi pasata gero eta Tolosankoko zuzendaritzan ia 3 urte bete ditugu eta aldaketak denontzako ona datorkigu eta gure ziklako grisaten dira, ez? 2 urtean aldatzen da zuzendaritza. Eta indeun lanarekin ebai gu pozik bukatu gea, ez? Balorazioa bazkideak egin beharko dute, baina guk oso pozik bukatu gea, ez? Zeren kontuan hartuta adibidez aurten zein nolako egoera ekonomikoa izan deun, Euskal Jaurlaritzaren murrizketak eta dena jaso ditugun, hasieratik pentsatuta genuzkan egiteko gauza guztiak aurrera eraman ditugu, eta ondo, kontentu bukatu gea. Zein gomendio edo emango zenioke elkartean sartuko den izendatuko duzuen lehendakari berriari? Gauza guztia bezala jarraipenak eman behar zaiola eta seguru nahola guk egin deuna edo hobeto saiatuko dela egiten, ez? Tolosanko konjuntak lehendakari berria izango du hemendik aurrera eta zu izango zara. Nola ikusten zu elkartea, zein izango da zure egin beharra gaurtik aurrera? Elkartea ikusten dut da elkarte bat oso fuerte dauna, hemen eskualde inguruan fuertenetakoa, eta orduan netzako ilusiotetako erronka bat da, gogondiakin eta aurrera. Zeintzuk izan beharko dira zure betebeharrak, zure eginkizunak hemendik aurrera? Badauzkagu helburu batzuk segitu hain hasteko eta gero beste aurrerago beste batzuk bai aurrera emateko. Eta, gehien bat horiek martxan jarri eta junta direktiboan presentatu helburu horiek eta martxan jarri eta aurrera eman. Ilusioz beterik zautela aipatu diguzu, aurrera begira hori indartsu ikusten duzu elkartea eta baita zuen junta. Bai, halaxe da. Oso indartsu dago elkartea eta juntare bai. Junta berria da, danak ilusio eta gogondia daukate helburu hau denak aurrera emateko, eta hori da, garrantzitsuena. 8 juntakide izango gea, elkarte burua ni izango naiz, elkarte buru ordea Anate Iturralde izango da, diruzaina Ana Aldaurri izango da, eta gero daude 5 bokal. Izango zen bat Jose Ramon Tuduri, beste Maite Villaverde, Roberto Ruiz, Alazne Larrea eta Jon Andre Aizpurua.